podium bat azkenean, zenbat burrokatu dezun. Bai, asko. Guztiok bezala, ez? Hola, junda. Bueno, hasieratik gogorro joan da, oso laizter egin da iesaldia eta hor egon gara. 3 taldekide egon gara eta gero selekzionatzen joan da eta hor egon gara, ondo. Iesaliko indartsuenetakoa, izan zehara? Ez, azkenean ez. Stanis Kajakoa eta Paula asko zijoaten eta ni azkenean ia petatzen hor. Sentsazio ematen zuen lehenengo podiumonek? Konfiantza asko. Urte oso gogorra izan da eta hor egotea hor ikustea placer bat da. Iaz uda oso nahi zenuen, bakeko trauma eta gero berriz ere hanka honekin zaude. Bai, denboraldi luzea izan da hemen heltzeko eta bueno, posik, oso posik. Hemendik aurrera zer? Ikusiko dugu. Hasiera denboraldi hasieran esan nuen eta errepedia bakoitzari bere tokian jartzen dio. Zoriganak, Alder. Eskerrik asko, Jorge.